Hirigintzako teknikoa a bajar y a la vez que se bajaba se iban sujetando el talud. Ya aurrerapen bat zuei ematea, ez batez ere bi alkate. Si hay alguna penalidad igual en la construcción pues se te ataca la cara. Al mismo tiempo además. Hizo ni carrillo de esa última no, metida ni camión de ahora aspaldi gorte. Beasain Durango korredoria deitzen geniona, ba urrengo pieza, urrengo satixa martxan ipintzeko asmoa agertu direlako eta bukatu dutelako horko esponda baten egonkortasuna, guretako oso importantia izan dana eta zalantza handixak sortu dien hoien inguruan. Ordun hori ikusita bukatuta benetan Bergarako herriendako da oso berri ona. Bergarako esponda hori zoritxarrez aurreko legaldian erori izana oso egoera arriskutsuan zegoela eta hori zala hori egonkortzea eta hori konpontzea zela gure lehentasunetako bat. Lehentasuna esango nukenik momentu horretan. Eta bueno, horri ekin genion, obra horri ekin genion abuztu hasieran eta gaurko berri ona da epe barruan bukatuta dagoela, ikusiko dezute gero bisita bat egingo dugu obretara, eta bueno, izugarrizko 12 metroko eskoilera bat dauka, gero atzean egonkortze lan batzuk egin dira, eta epe barruan esaten nuen bezala bukatu da obra hori, eta aurrekontu barruan baita ere ez. Esango nuke gaina aurrekontua baino pixka bat berago gaina, zeozer aurreztu degula. Esponda hori da Bergarantzuolako tramo berriaren zati bat, tramo berriaren parte bada. Hor erortzen denean esponda hori, hor gertatzen dena da hirugarren ramala esaten zaiona, hori nolabait zapustuta gelditzen dela, eta horren ondorioz, beste soluzio bat bilatu behar da, eta horregatik beste proiektu bat idatzi behar izan dugu. Horri bukaera emateko, Bergarantzuola zatiari bukaera emateko. Aurrera begira proiektu berriarekin gatoz, ez da? Proiektu berriaren idazketa oraindik ez dago amaituta, apirila ingururako amaituko da, baino bai oso aurreratuta, eta gaur prentxaurreko honen aurretik egin dugu bilera bat bai Bergara eta bai Antzuolako alkateekin, eta pixka bat proiektuaren berri, soluzioaren berri eman diegu. Oraindik esan bezala ez dago behin betikoa, baina oso gutxi falta da, eta bai nahiko nituzke aurreratu soluzio horren, proiektu horren hildo nagusiak. Aurreko proiektutik, proiektuarekin alderatuta nik uste hobekuntza nabarmenak izango ditugula. Benetan gaur aurkezten ari garena oso urratxe importantea delako. Ez bakarrik Bergararentzako, biztan da akatemen ondoan eukita herriarentzako oso importantea dela, Bailararentzako, Debagoienarentzako oso importantea, eta behak aipatzen zuen bezala Goierritarrentzako ere, ni behasain dara izan da, Goierritarrentzako ere oso importantea da, bi bailarak elkarlotzen dituelako eta horrekin amaitzen dugulako Gipuzkoako biribilgunea. Gipuzkoa eta bere bailara guztiak lotzen dituen ahalmen handiko errepide sarea. Dena dakigu, orain dela hilabete batzuk, atera zirenean, esponda hori erori izan irudia, ze bildurra ematen zuen, handik gertutik partzen ziren autoen ikuspegitik. Danak hor gertutik joaten girenean ikusten genuen, segurtasun ikuspegitik, ze arazo zegoen. Eta guk horri eman diogu lehentasuna. Hiritarren segurtasuna bermatu, eta gero berokoak. Eta gaurko bigarren notizi pozgarria izan da, baina zehazten dugula baita ere legealdi hori begira, Gipuzkoak duen legealdi honetan daukan azpiegiturarik importantena, segurunez, azpiegitura ikuspegitik importantena, eta lehentasunik garrantzitsuena, hori ja dagoeneko proiektua jatzeta daukagula, bukatzen dagoela, gero hori esleituko dugula uda partean, eta obra hasiera emango dela gutxi gorabehera urte amaieran. Thank you.
eta bar, todo.